pertsona guztiok ez daukagu diskurtso garatu bat gure janzkeraren inguruan. Edo zein galdetu altzaio, zergatik eramaten duzu zapia, badirudi, gainera, erantzun behar dizula, eta eman behar azalpen, ganorazko azalpen bat eman behar dizula, ezta? Baina, ba, edo zeinek, gutako edo zeinek eman dezake azalpen bat bere bere janzkeraren inguruan orain, norbaitek galdetzen badio azaldu idazu, zergatik zoa zen horrela, Ba, zegertatzen da, ez? Eta, bueno, begira ze polita, batzuetan ez dut, ai, klaro, badakizu noiz konturatzen zaren noraino zaren azkea, ba, ez baduzu hori egiten, zugandik espero dena, ez baduzu egiten, aberste gertatzen den, emakume horiek egun batean kentzen badute zapia, ze gertatuko litzaiek, esaten dutenek askatasunez eramaten dutela. Zio zer gertatuko zaie baietz, ziurazki familian edo lagunen artean, ez dago, baina ez, gerta daiteke, eta orduan zen, bueno, esaten duzu askea zarela, baina presionatuta zaude. Ez? Gu, hemen gaudenok ze askatasun daukagu zapia jantzeko nahi badugu. Bihar, haiek kentzeko esaten dugu gutxi, eta guk jantzeko ze askatasun daukagu guk, askea garen guk joan gaitezen domekako bazkarira familiarekin zapia jantzita. Gure askatasunaren ejerzizioan. Ulertzen didazu esaten ari naizena, errezagoa da beti ikustea besteengan ba presioak, askatasun eza, gurea berriz iruditzen zaigu, egiten zaigu ikustezinagoa, ez da?